Etñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturalak. Ongi etorriak Marruma kulturalen akustiko berri batera eta oraingoan berezia. Kasu honetan 2017ko azaroan hasi baikenuen ibilbide hau eta gaur 8 urte bete ditu proiektu honek. Zorionak eta urte askotarako. Txalo bero bat! Eta eskerrak eman hau bideragarri egin ahal izan duten guztiei. Txusta, Mako ez dagoela gaur, Miguelin eta esatari talde guztiari. Eta urte horrenetan, kantautore formatotik kanpora daudenei eman ohi diegu lekua. Egon izan dira bluegrass taldea, piano jole bat, baxu jole bat, eta oraingoan rapeatzaile bat, ez, txo? Bai, check, microphone check, ongi etorri denei, ondoan atzean eta iskinan zaudetenei, dakitenek badakite eta esan ez dakitenei, gaurkoan, gurekin, Odei! Kostatu zaizu, hoi da. Check, miresmen handia dizugula badakizu, lagunon artista itzel eta hitzaren maisu, ondoan saioa dut eta ni gartxot nauzu, Marruma kulturalaken gaur aurkezle gogotsu, ez da saioa? Bai. Hemen izateagatik ere hain gaude eskertxu, zoru eta zeru artean ezagutzeko, zu, Odei. Goizegi omen da hiltzeko eta alaxe dio zure azken diskoko izenburuan, inoiz ez da berandu Marruma kulturaleko elkarrizketa bat egiteko. Beraz, guk bizirik sentierazten zaitugun, gure moduan. Erantzungo zenituen orain arte 1000 galdera diskoaren inguruan, eta betikoak ez errepikatzeko, guk gehiago zentratu nahiko genuke zure prozesuan. Sortzeak, bidea egiteak, ekarri ohi dituen gailur eta lurrazpien erreinuan. Interneten arakatu ezin diren erantzun horien zai, 15 galdera edo abia puntu botako dizkizugu, hausnarkorra izan nahi duen tonuan, diskoan kantuak adina omenaldi xume izan nahi duten egitura simbolikuan, eta errimak egitari utziko diot, baina gaurko eguna aprometxatu beharra genuen beraz. Ongi etorri, Odei. Iluna maitatzeaz, galdu naiz neuia, egoaizea gauez, egunez euria, usu gertatzen zait mia ezin eutxia, itxia dena oan ez da sartzen eulia, eskeni da zuzeredan ez aparrak neri, zeru eder batzaigu eman ta izarrak eri, aita txikerraiten zidan hortikarrak beti, nik oraina dut iragan eta zarrak berri, jandut aski basata lasto, kopian izaude baina zenbat egiazko, etxe utxak hautsasko ta nik hausasko, zerbait nahiago dut astelen oro ez da pasko, pobreak utxu moltsa ta betea bihotza, nahi dut bizi luzea eta eriotz motza, urbil izan dut poltsa, udan pasadut hotza, baina ogi gogorrari agin zorrotza. Ebak izati amorruz basati dolua zenbat irauen ezin erabaki, noiz helduko den orena, ezkilak soilik daki, lurretik heldu dena berriz lurrera joaki, handiek nahi dutena, txikiak alduena, boterea dirua data dirua sistema, jainkoak laguntzen aldu beran lokartzen dena, berandu heldu nintzen da behin pasatzen da trena. Ez naiz neguan beldur, etxean bada egur, lagunak ta ardoa zaharrako behar segur, ta zerua badalur, traizio eriagur, hemen gezurrak zainak labur, gibela kantza, erakusten doaitzina nola dantza, nik ez dakit dantzatzen ez da galtzen esperantza, ez da berdina ongi egina ta xantza, behin bakarrik hausten dira berina ta konfiantza, nora ezean nabil maiz ni nora ezean, amarik ez eta aur baten ebabesean, asto gainean noa zaldirik ezean joan, dako urak indarrik ez du gure etxean.
bihar laino, gehiago mintzen hau oraino, lagunen inbidiak etxaien gorrotoak baino. Ez dut kontseilurik ematen ardezaten da errenak ari zaizkit nola ibili erraten mila arazo izaki. Zaila da jakiten, saguak beti daki, zilotik nola irten harriak ez du begirik, hobe jaurdirik, naiz eta bakar batekin ez den pareta egiten. Sarea eta pantaila, nolako maila, norbere azala errez besteen larrua zaila. Bizi naiz freestyleatzen ta rapeatzen, ikasi dut bizitza ez dela freestyla. Hemen edo ano nahiko lan, karrika zer denez da inoiz ikasi eskolan. Aski errautxez denez ene barne zolan, zigarreta bat biztu dut lastozko etxolan. Gauetan oeratzean, datoz joazpenak badakit goxo hartzean. Hobe goazdenak da orain gogoratzean, datozenak doazenak barkua ondoratzean, arratoiak doaz lehena. Antzi gira lengo usaiez, antzi arrebazan nahiez, ta niz dabil naitan nahiez, munduntan ezin bizita bestera joan nahiez. Esaerak, nun sarraskia antxaiak esaerak. Esaerak, lengoak dira usaiak esaerak. Esaerak, ene lagunen etxaiak esaerak. Esaerak, aldatu dira garaiak esaerak. Odei, ongi etorri, zer moduz zatoz gaur arratsaldean gurekin? Ongi, gogotsu, pixkat, zaila hola utzean astea, baina ongi, bai. Zuzenean. Bai. Otzean ezakit izango den, baina disko hau nolabait definitu halko bazenu modu batera fenomeno meteorologiko moduen, nola definituko zenuke? Odei bat, edo larri bat, edo, ez? Erantzuna errez jarri dugu. Esaerak abestiarekin hasi duzu, eta gure bizitzako dinamika askori forma ematen dien zenbait esaera irauli dituzu ariketa honetan. Eta jakinaiko genuke idaztearen ariketan, eta harrapaz ari gera, esaten dena eta esateko eraren arteko dantza horretan, zein nolako garapen izan duzun zure espresibitatean, azken urteotan, eta nola elikatzen duzunzuk esateko eraren fabrika hori, hizkuntzaren baitan, zerraunka bilatu dituzun, errima, estruktura. Kantu hau egin nuelarik, aski argi nuen, esaerekin zerbait, esaera zaharrekin zerbait egin nahi nuela, eta beti iruditu zaidalako rapak baduela punchline edo punchlinea da, ez, esaldi azkar hori, indartsu hori, buruan geratzen zaiguna normalki, ez, parrafadaren ondotik hor bukaeran heldu den esaldi hori. Eta beti iruditu zait, esaera zaharrek badutela rapeko punchlineetik, ez, azkenean esaera zahar bat maiz punchline bat dela. Eta horri tiraka pixkat, hasi nintzen erran nuen, esaera zaharrak dira, jadanik eginak direnak, eta esaera berriak nunbait, raperoek egiten ditugunak. Eta testu osoa nire helburua zen dena esaeraz betea egotea. Ez dakitzen badauden, baina esaerak ez ziren hitz moldeak ez nituen erabili nahi. Ez nuen ekarri nahi esaera bat eta gero jarri, eta ekarri eta baizik eta esaera bat egin, beste bat gibeletik, beste bat berban nere esaera edo, nere punchline edo halako esaldi bat, eta bien arteko maiz da esaera bat, gero horrekin rimatzen du nire esaera batek, gero berriz da beste esaera bat, eta hola osatu nuen, eta bakit banuela liburu bat Gotzon Garateren zera atxotitzenat, ibili nintzela hor pixkat kopiatzen, bat hartzen, bestea hartzen, eta ez dut beti egiten olako lan edo bat lehenago espreski, baina kasuntan bai. Ez dakit zuri gartxot, baina niri etorri zaiko goa bero abestia hartu eta esaera guztiak zenbat iren kontatzeko. Igual galdetu barko diogu hemen apuntatuta genekan, ea bera hor perfekzionismoaren bidean nola ibiltzen zera, exigentea zera, perfekzionismoa bilatzen, ez dakit kasu honetan aipatu ez,
esauraien nolakotasuna, eta ez dakit, hemen apuntatuta geneukan zuri galdetzeko perfekzio maila hori bilatzerak orduan autoexigentzia noraino iristen denez? Bai, autoexigentzia batzutan lagungarri da eta batzutan traba bada. Eta ni besteekin ez naiz sobera exigentea, nire buruarekin bai, hala ere. Eta ohartzen naiz, batzutan, ez dakit, perfekzio nahi, deus ez da perfektua, naiz eta 1000 aldiz landu dena den gaur idatzi dudan aber helduen urtean, errateu jo, nik idatzi nuen hori, eta erdi ez, erratea, ez dut gehiago maite idatzi nuena duela urte bete hori maiz gertatzen zait. Orduan, hori, uste dut perfekzioa batzutan, eta gehiago gainera, rapa bezalako, ez, jolas batean, uste dut perfekzioak ez duela bortxaz leku nagusi bat ukan behar horrez. Naiz eta gero raperoa edo idazten duena, agian perfekzionistagoa izan edo ez. Gainera honen arira ere bai, nik behintzat bai sentitu izan dut zure diskoek edo abestiek ez, benetakotasun emozional handia daukatela beti, eta ordan galdera etortzen zitzaigun ez, erabaki hau kontzientea den edo saiestezina den zerbait. Bai, nire kasuan saiestezina den zerbait, batzutan behar bada gabezia bat ere. Ze azkenean, uste dut denok sortzen dugula pertsonaia bat, ari garelarik, rapean, musikan, eta gainera rapean bereziki, erranden duke sortzen dela pertsonaia bat, ez? Eskotan beste izen batekin, eta horrek nunbait pertsonaia horrek babesten du pertsona. Azkenean pertsona bada odei, egunean gozaltzen duena, ateratzen dena karrikara, eta gero beste bada holtzara igotzen dena, eta egia da pertsonaiaren horrek uste dut babesten duela pertsona. Eta nire kasuan nire gabeziatik abiatuta beti kostazait pertsonaia sortzea. Eta beti aski lotuak izan dira pertsonaia edo pertsona, eta orduan bai, aipatzen duzun nola erran, emozioen zera hori nire izateko maneran da, eta ezin dut saiestu idazten dudalarik. Onerako eta txarrerako, Bueno, pertsonaia ez hasi da, beraz, guk saiestu ezin duguna industriari buruz hitz egitea da. Horixe da zure diskoko bigarren kantuaren izena. Eta entzuten ari nintzela, niri pertsonalki etorri zait bizitzan egin nahiko nuken soldaut bakarra nire hietakoa izatea litzakela ez. Figura hori etorri zait, kantu hau entzun da. Zuk berez kantu hortan diozu, industriak ez duela lekurik alkimian, eta bueno, asko sakondu gabezen bi eguneko elkarrizketa litzake, baina diagnostiko txiki bat egi guzue, nola dago industria odei? Sentitzen daiz txalupa txiki batean eta ozeano erdian arraunekin. Baina ala sentitzen daiz ere industria deitzen dugun hortan, ez? Azkenean, ez dakit, dena kontziente gira, arropa saltzen denean industria badagola horratzean, elikaduraren gibelean ere badela beste sekulako industria bat, eta maiz azten dugu musikan ere industria badagoela. Eta industria horrek hainitz baldintzatzen duela, zer entzuten dugun, nola entzuten dugun, zer iristen den gure belarritara, zer maite dugun ere, ze uste dugu, ez dakit, gaur egun gainera sare sozialekin uste dut areagotu gehiago ikusten dela hori, ez? Nork hautatzen du zer ikusi? Guk edo algoritmoak hautatzen du zer ikusten dugun. Bada alako algoritmo zerbait irratietan pasatzen den musikan, iristen zaigun musikan, eta uste dut gutxitz egiten dela hortaz. Eta bereziki Euskal Herrian, ze beste lekuetan aski asumitua dugu industria hori, baina Euskal, ez, betik irakul Euskaldunak, orduan gure mundutxoan, ez, baina industria ez gu ala ere, ez, gauzak diren bezala, eta nik bizi izan dut lehen pertsonan, eta ez nik bakarrik, industriaren makinaria erraldoi horren ondoan, zure diskotxoa ateratzea, zure kontzertuak egitea, eta ez dela beti erresa, ez? Eta ni beti egon naiz, biziki kesu, aserre, horre erabakiak hartzen dituztenekin, eta hor mugitzen dabiltzanekin. Kasuntan, rapari begira. Nik dudan adibide txikia eta hurbilikoa, nahiago baitu nerea zitzegin, rapa iruditzen zait adibidez gure herrian ez dela bultza. Eta ez zela bultza behar zen garaian, eta makinaria horrek, nunbait rock radikal baskoaren 40 urteko oinordekotza pizu hori jaso dugu, eta hor zaila izan du rapak, regeak, berdizait, regetoiak,
Zergatik, ez, nik ikusten dudalarik Lapurdin adibidez, gazte guziak ari direla rapa egiten, frantsesez. Maiz pentsatzuta Euskal Herrian, edo mundu mailan denetan rapa izan delarik lehen musika entzun dena Frantzian adibidez, Estatu Batuetan, eta edatu delarik nolaz Euskal Herrian, besegitu dugu rock, punk, txosnetan musika hori entzuten eta entzuten eta entzuten. Nunbait horria pasagabe edo, erranden nukenik, eta zaila da, ze azkenean nortasunari lotua dago, rock radikala edo basko hori, biziki lotua izan da, gure nortasunari, euskaldun izateari, bazirudien rapa egiten zinuelarik ezin zinuela euskalduna izan, euskaldun mezuak pixka laburbiltzen ari naiz, baina transmititu edo nik hori sentitu du, ni bertxotan aritu naiz urtetan, eta niri errandi date, ahoz eta hola Gernikan, errantzidan gizon batek, 22 urte nituen, eta errantzidan, bertxotan ongia iai segizak hortan, baina rapa eta hostia hoiek utzitzak. Eta hori 22 urte, gaur egun pikutara igorriko nuke, baina 22 urtekin ez zira gai hori egiteko, edo ez nintzen gai, eta taulakoak sentitu ditugu. Ni oroitzen naiz jotzea Don Joane Ziburuko gure gaztetxean publiko bat etortzea, eta intzinean jendea hau ez da gure estiloa erraten. Astea, badira urte hainitz hortaz, baina uste dut arrasto bat geratu dela gure baitan, eta ni beti oso aserrego naiz, eta beti errandut, nola liteke rock radikal baskoa espainolez edo gaztelaniaz abesten den punka izatea euskal musika eta euskaraz rapeatzen dena ez izatea euskal musika. Horrek. Eta ez dut laburbildu nahi honekin euskaraz egiten den ez dena ez dela euskal musika. Ez naiz hori erraten ari. Erraten ari naiz justu zergatik euskarazko rapa ez den euskal musika izan urte luzetan. Hemen. Bueno, erantzun dituzu prestatutan euskan beste 6 galdera horren inguruan, baina ondorio bezala esango nuke eta ados nago askotan euskaldun hori ere ez dakite txikitasunaren konplexutasunetik jaiotzen den zerbait den, baina autokritika egitea ere izugarri kostatu zaigula, ez? Horrelako gaietan eta askotan seinalatzea erresa dela, baina orain zuk ere bota duzun hausnarketa horiek egitea ez hainbeste, baina behon dizula, diagnostiko horrengatik. Diagnostiko simple bat espero nuen, zen simplea naiz ni abesti bat ere badaukazu, okarez banago urrengoa kantatuko duzun urrengoa, saioak baditu galdera batzuk, horren inguruan, ez da saio? Bai, badiozu ez dut deusen faltik izan eta alabedi, baina gehiago utzi nahi diet nire seme alaberi. Eta esaldio berezik interesgarria egin zaigu, jaso dugunaren eta eman nahi dugunaren arteko harremanean, batez ere ez. Horren arira, zer jaso duzuzuk bizitzaren uztatik? Asko, zer desira duzu ondoren guei utzi nahi diezun oinordekotza horretan. Bai? Eta sinpletasunaren edertasuna ahaztu zaigu? Nik uste dut musikan eta holtzara igotzen direnen artean sinpletasuna initz zalantzan edo txikitu dela edo ez dela badirudi ez dela pertsona simple bat hor goian dagoena, ez? Holtza. Eta nik erranen duke holtza azpian dagoena bezain pertsona simplea dela. Eta batzutan ez du goian dagonak erraten, behan dagonak ematen dio baldintza hori. Eta nik beti defendatu dut hori. Erranduan bezala lehen bertxotan aritu naiz urtetan eta beti iruditu zait bertxolaria mitifikatzen dela. Eta beti egon naiz biziki kontra edo ez. Parrandan zenbat aldiz bat horri zait norbait, bertsolaria, eta zuk zituzuan ni zurgina, pai. Zenik ez dakit altzari bat egiten. Zuk ez dakizu rimatzen, ez dakizu bertsolaria 7 egiten du, 7, eta mekanizatzen du hori, eta gero ingo du hobeki edo gaizkio. Konplexutasun hori badu ere altzari bat egiteak, edo beste 1000 ofiziok, beste 1000, eta orduan ni beti izan naiz hortan egotearen aldekoa, edo ez dut maite mitifikatzen direlarik artistak edo musikariak edo bertsolariak edo, ez? Eta uste dut gainera sinpletasuna dela eskaini dezakegun zintzoena eta benetazkoena. Hor,
galderaren bigarren zatia zen pentsatu nahi dut munduaren ikuskera hau dela ondorengoei utzi nahi diezun ez dakit ondarea edo galdera zaila da, baina zuk aipatzen duzu, zuk esandako hitzak dira, guk zitu gehiago utzi nahi diet urrengoei. Nik uste honekin, bai. ez, DJ txustak jarri dezala simplea naiz ni. Ni simplea naiz aseratik, ez ferrari ez matzeratik, baina ez noa atzerani. Orain ateradi, autoestimak atezati, eta kalte bati, beste aldean etzen inortan imintzo ate bati, batek daki. Zer datorren ta zer doan ez, nuen dena etxean eta maizpena erroan, ez nintzelena klasean ta ez azkena lerroan, periferian bizi dena bazterrekoen zentroan. Ezin lur hartu nik hori dut batu, bai, azala trapu gai, ez dute usatu nahi, ez nabil pusatu zai, txikitan dira zidaten belarritik eta mia luzatu zai, urte amaierako galaneri, balaneri, ez igorri, betikorri egin diet baladeri, ez dute eusen faltik izan eta alabedi, baina gehiago utzi nahi diet, seme alaberi. Pertsona simplea naiz, ene mundua sarzite, txikitzen naiz fite. Pertsona simplea naiz ni, ene lagunek badakite. Pertsona simplea naiz ni, ene mundua sarzite, handitzen naiz fite. Pertsona simplea naiz ni, ene lagunek ez dakite. Lagun batzuk ezkondu dira, ez ditut ikusten maiz, gorriak sarri bankuarekin ezkondu naiz, bizi maila eta baila mantentzea baita zaila, otoitz egiten dut naita beti zandadin otxaila. Ez naiz beti fina batzutan lertzearen egina dut lagunen mina, eta zenbat negarez eliz ezkate xima, haurtzaroa zeharra manuen erregina, ez nuen jaikorik behar, ez dut nahi belarik, joaten naizelarik, isildu ba naiz jakinen duzu naizelani, tok atetik, tik-tak atzetik, aski usta eraman dut bizitzaren baratzetik, daudenei esku fina, bestei esku mina, goizero negu klima laino da zer urdina, sendi dut erruzmina, zein da hau errundina, lana dut soberan ta faltan errutina. Persona simplea naiz ni, ene mundua sartzite, txikitzen naiz fite. Pertsona simplea naiz ni, ene lagunek badakite. Pertsona simplea naiz ni, ene mundua sartzite, handitzen naiz fite. Pertsona simplea naiz ni, ene lagunek ez dakite. Zemozu baz? Gi. Bueno, Odei, ni ez dakit simplea edo komplikatu nahi zen, baina zerbait balima naiz nostalgikoa, ezagutzen dudan igual nostalgikoa handiena. Eta gaina nire burua asko zigortzen dut, nostalgikoa izateatik, baina benetan pentsatzen dut leno dena hobeagoa zela. Benetan hala sentitzen naiz. Eta galetu nahi nizun zergatik uste duzuzuk nik pentsamendu hori edo zergatik dudan musika gintzazari naiz, Eta batez ere, jakinaiko nuke zure iritzia, pixka bat baliabiden demokratizazio honek gauza hon asko ekarri ditu. Txarrak ez nuke esango, baina, bueno, ertze berri askore bai. Eta zuk nola bizi duzun orain, jendeak ahotsa hain eskuragarri edukitzea, ahotsa diot komunikatzaile gara denok orain, bapatean. Eta hor egon da aldaketa handi bat iraganetik ona, eta pixkat zure hausnarketa nahi nuke horren inguruan, baliabideen demokratizazioak zer eman digun eta zer kendu digun, ez? Nik uste dut rapa hainbeste datu bada, eta estatu batuetan eta Frantzian eta justuki baliabide, rapak eskatzen dituen baliabide demokratikoei esker dela. Rapaia edonork indezak, edonork. Gautxen artean, baina egin dezake ez. Gaur egun etxean lehen instrumentalak baskoz gehiago viniloekin eta iten ziren, baziren ala ere teknika
mekaniko batzuk menperatu behar zirenak, denborarekin hori aldatu da, orain ordenagailu, nik ere instrumentalak ordenagailuz, samplerrekin eta, baina gehiena ordenagailuz egiten dut, eta uste dut, ona izan dela edo nunbait, musika ezarri duela, lehen musika eskura ez zuen jende bati eskura eman diola musika. Adibide bat emateko, Parisen, banlieue, edo bazterra auzo batean biziren gazte batek rock talde bat ezin du egin. Baliabidengatik, ezin du gitarra bat erosi, ezin du musika eskolara joan, ezin du. Orduan, zer egin dezake, gaur egun rapa eta pixkat urban edo urbanoa deitzen den guzi hori parte handi bat egin ahal izan dut, horregatik eztanda egin du hainbeste, Frantziaren kasua ezagutzen baitut, Frantzian musika honek, denen eskura egon den zerbait delako. Gero hori bai, hitza denen eskura egotea, eta hor uste dut beste eztabaida bat, badela gaur egungo sareekin eta gauza guzi horiekin, badirudi, ez dakit adibide bat zaiteldu orain, baina Twitterren Balen tabernan erraten zinuen ez dakit sekulako astakeria eta hor gelditzen zen. Inguruan zeuden lauek errango zuten hau erotuta dago, edo honek kristona bota du, eta hor fini zen afera. Orain badirudi Twitterren idaztea, tabernan erratea, baino garrantzi edo pizu eta gehiago duela, eta orduan, horri irakurtzen diren milaka astakerik, eri ahotsa eman diete, gaur egungo sarek eta gauza horiek, ez dakit nik neurtzeko gaiotena izen, zer den ona, zer den txarranik, hori bai uste dut ala ere, raparen demokratizazioak, edo izaera demokratikoak hainitz lagundu diola estiloari. Lotu nahi nuen urrengoarekin, uste maia zu bazabiltza, bigarren diskoa da hau, sortzaiaren etengabeko nora ezan, hemen aipatzen ari ginen, saioa eta biok. Eta hor, hausnarketa bat ere bazen, lehen diskoak munduratzen duzunean zure produktu edo ikuspuntu hori, lehen diskoak beti badu lehen diskoaren aura ez dut esan, ikasleek esaten dute orain, aura itzalu hori, baina badu zerbait lehen diskoak benetan berezia, lehen erditzea, munduaren aurrean aurkezteko eraberri hori, eta jakinaiko genuke, bigarren disko honetan, faltan bota ote duzun, lehen diskoko sentimenturen bat, ea berriren bat azaleratu zaizun, ea aurkitu duzun disko berri hau egiterakoan, lehen sentitzen etzen zerbait, hau da, lehena versus bigarrena, pixka eta afera hori nola bizi izan duzun? Beti, abuz, bigarren diska da bakarka lehen beste talde bat ukan nuen. Odei bezala. Bizio deitzen zen rap talde bat, eta 3 disko atera genituen, eta pixkat sentsazio berdina ukan dut. Eta da, bigarrena dela pixkat zailena edo, niretzat, gero musikari bakoitzak bere aukanen du, niretzat bigarrena zailagoa da lehena bazoaz, inork ez dakit zeinen duzun, eta bazoaz, eta aski libre zira edo aski libre sentitzen dintzen. Eta bigarrenean, hasten zira askoz galdera gehiago egiten zure buruari, ze estilo, nire kasuan, ze estilo ingo dut, zerrez, hau egin dut jende guztiak errandit ilunegia naizela, orduan argi pixkat emango dio diskoari, gauza guzti horiek, ez? Eta uste dut, bigarrena zailagoa dela zentzu hortan. Lehena bazoaz, eta bigarrena entzun dituzun eta jaso dituzun feedback guzi horiek ere hor dira nunbait, buruan gibelean, nahiz da kasu handirik ez egiten saiatu, beti hor daude. Eta hirugarrena, edo urrengorik balitz, erranen nuke dela iaia orain nahi dudana eginen dut. Lehena banoa, bigarrena aula eta hirugarrena askotan rapero bat, edo nik entzuten ditudan raperoetan, laugarren diskotan ikusten duzu zer maite duen berak, egiazki. Eta, hau da, ezakit galderari erantzun diodan gutxi gora bera, baina bigarrena desberdina da, ez dakit, baina ni lasaiago sentitu naizala ere. Aski libre eta lasai eta komplexu gutxiagorekin lehenean baino. Lehena karga handia du eta bigarren honek gutxi horren denuke.
Bena aipatu dezu hitz bat orain iluntasuna, ez? Edo iluna zerala edo. Horrekin definitzen zu, identifikatzen zera? Hori esaten dutenean, nola ulertzen dezuzuk hori? Niretzako agian piropo bat izan daiteke ere, bai. Ez? Iluntasunari hitz egin dizaiokena eta iluntasunean egon daitekena eta arte egin dezakena ere ederra iruditzen zait, baina ez dakitzuk nola bizi dezun. Bai, nik musika iluna maite dut bereziki, eta horra adibidez bada, ez nuke orokortu nahi, baina badala ere txoke kultural musikal bat iruditzen zait Ipar eta Hego Euskal Herria artean, erranen nuke Ipar Euskal Herrian eta Frantziar estatuan itenen rap hainitz eta biziki iluna da. Eta iluna da eta funtzionatzen du, erran nahi dut, jende pila batek entzuten duen musika dela. Ez du alaia izan behar funtzionatzeko edo, ez dakit nola erran, ez? Eta batzutan iruditzen zait, Euskal Herrian oroar, batzutan iluntasuna, pixkat, bai, ez? Eska pixkat eta irrinen dugu. Ez, nik hori sentitu dut, bai, astuna edo izatearen sentsazio hori, ez? Ja datorra hau bere ilunarekin, bere mezu pizuekin, bueno, ni hola ateratzen zait, orduan hau da maite dudana eta hola ateratzen zait. Baina egia da, bai, iluntasun hori batzutan, ez dela errexena, argiki, herriko festetan jotzeko, zaila da. Ni kontzertuak gehien bat maite dut aretotan, jendea datorrelako hori entzutera. Festetan tokatzen zaigunean, batzutan errate dut, gu baino lehen rock, hola aski alai badago, ez? Eta gero goaz gu, eta errate duzu bauzu sentsazio bat, onat gatoz gu giroa austera. Baina, bueno, hau da egiten dakiguna. Eta honekin batera, gainera, zuk zeuk arilkatu dezu, esnatokia aipatu dezulako diot. Igotzen zeranean, sentitu hoi dezu biluztasun emozionalikan bertan, eta hola badan nola kudeatu hoi dezu. Ardura agertzen da hor nola bait? Ardura ez nuke erranen, ez dut inoiz sentitu ardurarik nire hitza ez denik edo, ez? Ni ez naiz inoren bozera maile, ez naiz inoren hitza eta mezua daraman inor, ez raparena, ez euskaldunena, ez nik nire hitza daramat eta zentzu hortan arduradun banaiz, nire hitzaren arduradun naiz, eta zentzu hortan ez dut sentitu kargandirik. Gero bai, astapena baina erranen nuke gehiago bizi horekin eta komplexua initzukan ditut beti, beldurra initz eta holtzara igotzea eta askatzea, ez zait beti erresa egin, bereziki astapenean. Gaur egun igotzen naiz eta bizi dut egiten dudana, duguna eta ekipo bat goaz, oso babestua sentitzen naiz zuzenekoetan nire lantaldearekin edo, eta ze bai, gaur hemen nago bestiak hola egiten, baina normalean bi baker daude, DJ bat, tekniko batzuk ditugu, aski show, prestatua edo dugu, eta guzti hortan oso babestua sentitzen naiz, eta babes horrek uzten dit ni izaten. Bestela uste bila utzia nukela. Persolaritzan duen bait horregatik ere utzi nuen. Ez dut inoiz lortu nahi bezain ongi egiten bertxotan, eta orduan beti konplexuz eta beldurrez, eta saio bakoitza beldur, eta ez dut inoiz txapelik irabazi, baina txapelaren karga kendu nuen, ez? Esaten da bertxotan, kendu du txapelaren karga, nik bertxoaren karga kendu nuen. Rapak ez dite hori, karga hori inoiz, sentiarazi. Hone arte ez da. Bai, bi bazu. Odei, datorren kantuan, kantu berri bat eskatuko dugu, noiz arte izena duena, oker ez banago. Hemen hitzik ez duzula gorde diozu kantu honetan. Ez nuke nahi asko luzatzerik, zen gainetik aipatu duzu, leno, baina pixkat hitzen uholdeak batzutan akzioa mugatzen duela iruditzen zaizu. Hitzen artetik galtzen da benetan gauzak egin eta, edo zer, show, kalitatezko show bat, ez dakit, besarkada bat, eskerrik asko bat, hitzen hitza bakarrik duenari zer falta zaio? Hitza bakarrik duenari zer falta zaio. Hori bakarrik baduzu zaia, nik uste. Hitza lagundua hobeki iristen da, kasuntan musikarekin, rimekin, eta ez. Noizartek badu beti izan dudan korapilo bat askatzeko beharra da, kanta hau.
neri maiz errandi date, bezuk rapaite uzu normala da, zu euskaraz ari zira, normala da, euskaraz zure hizkuntza da, normala da, eta normala da hortan, nire kasua edo etxeko kasua ez da normalena edo arruntena, ez? Ni nire aita Extremaduratik jintzen, ez daki euskaraz oino, gaur egun, berekin espainolez mintzo naiz. Gure ama euskaraz ikasi zuen gero, beraz euskaldun berria zen, hala ere euskara eman zigun nola hala, baina eta gurasoak Euskal Herritik, beraz, etorri ziren Ipar Euskal Herrira, Lapurdira, eta aurrak ikastolan eman zituzten, eta nik ikasi dut, ikastolan, nire konplexuak ditut nire euskararekin, zen nik ez dut euskalki bat, eta nire euskalki zale ikaragarria naiz, nire euskara eta euskalkia zein da, ikastolako euskara, azken euskara aski batu bat, ez? Eta erre egiten dut, ez jo, beraz ez naiz iparraldekoa, baina hemengoentzat ez naiz hegoaldekoa, Urruñan bizi naiz, batzuentzat Frantzian, kanaste guzi hortan hain sufritu dut, ni horitzen naiz pilotan ari nintzelarik Urruñan, besteentzat nintzen l'español. Ni l'español, eta ona heldu ba naiz, ez? Orduan, pixkat, bi alde horiekin borrokan beti eta aski gaizki bizi izan dudan zerbait da, bereziki haurtzaroan eta gaztaroan, nire herrian ez nintzelako nire herrikoa, ikastolan nire aitari batzuk gitano deitzen ziotelako, ez dakit, gauza initz korapilatu dira hor, eta orduan noiz arte da olako zerbait, pixkat askatzeko behar bat edo. Borobilak ditu ertzak, zuriak beltzak nerean behintzat. Zu konbentzitu nahian, ni konbentzitu entzat. Zanta bat gehiago naiz eta kito, errekatik heldu naizen naizilko. Itxasora heldu naizen naizito, meteorito bat naiz nerekiko. Erramos nahi dituzken bat izer den lau, argi bete gau, aski bete nau. Sasiak intxuen mundua da hau, lehenago tabernan zedenta Twitterren gaur da jakizu. Ez dira bi abisu, naizu ni etzira nizu. Zenbat mezu pizu, zenbat kesu izu, arrazista zira, baina ez dakizuen naiz larra mendita naiz Sabino. Hortu zareta Florentino lauak betan, edatzen naiz laua izetan, ibizi naiz gaua zeta laua seta sinonimo txikitan beti erne. Euskaldun berri eta etorkin baten seme bihurtu duten berme. Zortzea bizten nahi dituzu nik ez dut bat ere, nik ez dut bat ere. Zortzia bizten nahi dituzu, nik ez dut bat ere. Kardiotik justu nabil, justu. Kardiotik justu nabil da ez du korderik, ez du gorderik, itzik ez du gordenik. Ez dut nahi eksikorderik, eziko berik, ezin egin openik, jokondan ez di doblerik, exitordekik, entziklopedi hori etziko bedi. Ze dantza maiz, arantza bat naiz ez du merezi lorerik ta ados. Erradazu kaos, honetan zergatik naizen etxean arroz lehen haoz. Mintzo ziren segurta orain burumak urdatoz. Hau maite dut merke hau maite kadio, mercenario horiei adio. Gugatik ez zuten eginen badio, gaur nahi duzun erran baina ez dugunik balio emaitzik. Ez bidea baizik, denborak erranen du zer ongi zer gaizki, maiten dituen nahi joan zaizkit. Oinak ditudan lurrekoa naiz ni ez badira egokiak. Ez iso ikusten ditut kopiak originalari iso. Itxo, txintxo ibili baina ez isilik. Hilik nago ez ba naiz mintzo noiz arte. Errazu, noiztik zenbat eta noiz arte. Zein arte, izan behar den izateko parte. Errazu, noiztik zenbat eta noiz arte. Neri utzi dizkidate, leio bat eta biate. Beraz noiz arte. Errazu, noiztik zenbat eta noiz arte. Zein arte, izan behar den izateko parte. Errazu, noiztik zenbat eta noiz arte. Neri utzi dizkidate, leio bat eta biate. Wow.
Bueno, aurrera goaz, kasu honetan diskoko hurrengo kantuak ez ditugu nahi izena du, eta bueno, gaur hemen zuk kantuan diozun bezala, lau hanketako zakur bat daukagu hemen, saioarena, ez? Bai. Inka izena du. Inka. Eta bueno, metafora baliatuko dut, odei, eta erronka bat botako dizut. Erronka da, bueno, markesinetan eta ikusten ditugun polizia izateko enegarren oposaketak atera dira. Eta zuri tokatu zaizu azterketa hori prestatzea. Orduan, ze galdera egingo zenizkete eta ze kompetentzia eskatuko dizkiegu gure etorkizuneko zaindariei. Zuk ez dituzu nahi, nolakoak nahi dituzu? Ez da bertso moduan planteatu behar, Ez. Ze galdera. Eta nik ez nekien zakurra gaur zetorrenik, sorpresa izan da. Eta... Baiz, kanta dio ez dut inoiz gorrotatu lauankako txakurrik eta ez maitatu bikorik. Igual nahikoa da hori esatea, baina... Lehen galdera, ea pertsona den. Pertsona zara, galdetuko nuke nik lehen polizia oposaketetan. Eta gero idatzi nahi duzuna, eta horrek nor konbentzitzen duen. Ze egiazki diot, eta hainitz unkitzen hauen gai bat da poliziaren presentzia gure lurraldean. Nik Baionan bizi naiz, Hendaian egiten dut lan edo handut estudioa, Baionako geltoki parean bizi naiz, eta Hendaiako tren geltokia aintzinean dut estudioa, eta egunerokoa da etxetik atera eta polizia ikustea, baina ez da polizia bat hor karrikabazter batean, edo da nire etxea justu dago sinagoga baten parean, eta jausten naizelarik portaletik atera eta hainitzetan, eta ez behin, baina erranen duke hilabetean hainbat aldiz, garaien arabera, portaleko atea ireki eta 2 militar ditu talde banatan armarekin, parean beste 4, urrunago poliziako txe bat, pasatzen zerrakatze dut hori, tren geltokira noa, tren geltokian beste 12 bat polizi daude, Hendaiara iristen naiz, berriro ateratzen naiz trenetik, eta 50 metroin behar ditut estudiora joateko, eta beste 10 polizia ikusten ditut. Nere estudiora etortzen dira Baionako pertsona razializatu hainitz, rapeatzera, grabatzera, eta jadanik 2 gelditu dituzte estudio aurrean paperak eskatzeko, muga edo pasatzen dugularik etengabekoa da polizien joan etorria eta presentzia eta kontrolak, nere estudioak ematen du topoko irtera edo Hendaiako topo ez, Donostira doan topoa, parean dago justu estudioa, eta 2 orduro gauen, baina oren erdiro iaia polizia patruia bat iristen da topoa iristen denean. Poliziak ematen dira aintzinean, xuri, beltz. Xuri, marokiar. Eta hori da egunero. Eta beraz, nik ez dut gauza handirik kontatzen nire letretan, ez da beste munduko ezer, baina dira nire egiak, nire realitateak, nire bizi dudana. Eta hori bai da, bizi dugun zerbait, etengabe eta gainera amorratzen hau normalizatu dela. Eta erabat normala bilakatu dela hori, presentzia hori, eta niretzat behintzat oso trabagarria dena, korapioa sortzen dit, amorrua, impotentzia, eta nahi den guztia. Orduan, ez ditugu nahi pixkat egiten du panfletero, eta ez nuen izan nahi, ez dut maite sobera letra panfleteroak itea, baina badu alde hori pixka, ezin dut gehiago. Eta idatzi behar nuen zerbait horri buruz, eta hori atera zen. Oso ondo, amorruak amorru, korapioak korapio, maite ditut izena duen kantu bat ere baduzu, eta maite ditutak garesti xamar dauden mundu honetan, zuk zerrenda nahiko luze bat bota duzu kantu honetan, nik asko maite zaitut odei, bazpare, kostatzen zaigulako batzutan, maite zaitut horiek aipatzea eta komunikatzea. Zer maite du odeik egunerokotasunean, baten bat aztu zaizu, aipatu ez duzunik kantuan, zerrenda luzea da, baina hori entzun da pentsatut, baten bat aztu zaio eta orain behin grabatu ostean hau ere esan behar nuen. Ez, hor joan da, dena. Kargadorea ustu nuen hor, eta ez, gauza iniz maite ditut, eta maiz egia da rapa aski negatiboa dela, ez, edo kontra, kantu hori pixka gozoago
egin nahi nuen, eta bueno, maite ditut hortatik zetorren guztia, maite dut hau. Izan daiteke ere aukera bat pixkat lotzeko hemenuen apuntatuta. Gaur egun, bueno, osasun mentalari buruz inoz baina gehiago hitz egiten den honetan, ez dakit ze puntutaraino merkantilizatu xamar ere ezote dagoen batzutan dauden diskursoaren zenbait ertz, baina galdetu nahi nizun gaur egun ere sentsibilitatea, kantu honetan agertzen duzun sentsibilitate hori ere lausotu egin den, edo ez, edo nola ikusten duzun ez, barneak irekitze hori horrek zer dakarren kantu batean, kasu honetan musikan, nola ikusten duzu sentsibilitatearen osasuna gaur egun? Bai, bueno, sentsibilitatearena, ez dakit, iruditzen zaik eroztain sensibleago bilakatzen girela denok, bizikiloturik nire kasuan behintzat, sare sozialei eta ikusten dugu guztiari, ez? Zenbat sarraski ikusten ditugu pantailan, lehen ikusiko ez genituenak, eta lehen botaka ingo benuen hori ikusita, eta orain ja eskrolatzen dugu, ez? Eta ondokora pasatzen gira, zentzu hortan, iruditzen zait pixkat, galtzen ari girela sentsibilitate bat edo. Gero, ni beti izan naiz, hola idaztekoa, biluztekoa, pixkat erranduzun bezala, baina, bueno, uste dut denek hautatzen dugula ala ere zer biluztu eta zer ez. Nik ere ez dut dena kontatzen. Kontatzen dut anitz, berba, batzuentzat, edo oso sentimendu hainitz daude, emozio hainitz, baina beste batzuk ez daude, eta ez dira inoiz egongo, ez? Beraz, denek hautatzen dugu zer biluztu eta zer ez. Prozesu horrek ematen dio leku bat munduan, ez, Saiba? Holaxe da, ez? Leku bat munduan izeneko abestiat ere badaukazu. Eta, bueno, hausnarketan, ez? Galderak zuri nola egin eta nola sortu, ez? Planteatzerakoran, niri etortzen zaidet beti galdera bat, ez? Ingurura begira bizi dena barrura begiratzea omendu zailtasun. Kanpora begira dagoena, ez? Barrura begiratzeko zailtasunekin eta alderantziz ere bai dala, ez? Akaso barrura begira gehiegi dagoenak edo kanpora begiratzeko zailtasun hori ezote daukan. Eta bada zaila, ez? Bi mundu horiek bereiztea. Akaso eta bueno, galdera, ez? Zuri egiterakoan ea zuk bereizten dituzun bi mundu hauek eta hitzetan eman nahi diezun garrantzia eman alizaten diezun bi horiei, ez? Kanpora begira bizi dena epaile hutsa ote da, diagnostikatzaile huts bat, eta barrura begira soilik dena berekoi bat, nola ikusten duzu hau? Ez xuri ez beltz nire ustez, ez dakit, azkenean egia da, bai, idazten dugunean barrura begira eta hain barneko, baina behin bota duzunean denona da. Eta denena den momentutik goiti, uste dut, rapak berezikia adibidez hori duela, eta dela identifikazioa. Izan sentimenduekin, edo esaldi radikal batekin, kriston punchline batekin, lortzen duzulari jendea hurbiltzea, edo jendea hori gertatzen da, jendea zurekin identifikatzen delarik. Beraz, azkenean ez da ez hain barnekoa eta ez hain kanpokoa. Ez nere hain barnekoa, ez entzuten duen hain kanpokoa edo hain, nola erran, apartekoa horri, ez? Eta uste dut, denok identifikatzen garela entzuten dugunarekin, denok maite dugula identifikagarri zaigun hori eta horri lotzen gatzaizkiola, ez? Beraz, erranen nuke mundu barne eta kanpo horiek, musikan bederen edo rapean eta, bueno, eta beste mila adierazteko modutan, lausoa dela eta lausoa izan behar duela. Gero hemen galderak erantzuten nabil, nik hainbeste ere ez dizkiot pausatzen nire buruari, idazten dudanean, idazten dut, eta hori da ateratzen dena. Erran ez nabil, bueno, hau idazten badut, hau ez hainbeste batzutan gero dirudi, interesgarriagoa egin dugun momentuan baino, ez? Orduan, idaztean behintzat ez nabil hainbeste gauza hoiei begira, baina ulertzen dute galdera. Neri honekin atorkitez, akaso behin sortu dezunean edo atera dezunean hor abestia eta entzun ondoren agian enegarrenean esaten duzula, hau, ulertzen dute mendik ere, beste zerbait gehiago ateratzen da, beste esanai bat, beste zerbait
Bai, uste dut letra edo adierazteko modu gehienek dutela hori. Bat da behin entzute duzu rap abesti bat edo zein, eta behin harrapatuko dituzu isa gauza, berriz entzunen duzu eta beste batzuk, eta orduan, uste dut gainera rapak hori duela ni horrek engantzatzen hau. Lehen aldian dena harrapatuko bagenu, ez da ininteresgarria, ez? Izan errimak, esan duena, nola esan duen, hori dena entzunez eta entzunez, aldi oro entzunaldi bakoitzean zerbait ikastea da ederra niretzat estilo hontan. Eta honekin batera beste galdera bat egin nahiko nuke asko gustatzen zaidana. Behin kantatu zenigun, aurreko disko batean, egin nahi zauri, baina orain xauri. Hitzak sendagai dira zuretzako? Bai, egia erran bai, eta poesiari gabe bai, ze barnean dudan kaka bota behar dut noizbait, eta nire bidea hau da. Eta hau topatu nuenetik kontan nabil, eta hor sentitzen naiz ongi, hau botatzeko. Epairi gabe eta lehen errandu Gartxotek ez, zenbat kostatzen zaigun maite zaitut bat erratea, nik oso errez erraten dut paperean maite zaitut. Aurrez zailagoa eginen zait, berdina idazten dudan guzti horrekin. Niretzat kanal bat da, eta inungo zer handi nahi ikeririk gabekoa gainera. Zinez kanal aski personal bat, kasuntan aski berekoia da. Entzun nahi zaitu, bereko izaten, datorren kantu honetan, leku bat munduan izena du, eta lehenago ere saioak eta biok makina bat adiz entzun dugu, baina esan duzun bezala, entzuna di berri honekin eaz esan nahi berri barneratzen ditugun. Nahi dezunean, justa. Besteak mugatzen ote du norbere barruko kaiola. Nere bihotzari badakit beste batetik sartzen zaiola. Egurra soberan izan dugu, ta itzali zen argi zaiola. Mundu sano sortu zena ere noizbait kolpatuko du gaitzak. Zenbat adar galdu dituen nere famili zuaitzak, enez urkaitzak. Erori ziren aizeari eutsi diot pixkanaka. Ohartzerako osto berriak atera zaizkio banaka. Loturaka, telomuga arte, joduga aske, lortuta aske. Zer kondenatzen gaitu mantentzera ez duguna maite. Nere lupaki dudati honetan nabil eta ez naiz nitaz segur. Batzituan nahiago du distante izan, traizio ez beldu. Ez zinema, ez zinken, ez sartu, ez zirten. Ohar zaite hemen denek ez dugula berdin otoitz egiten. Ez berdin ulertzen familia, zuk nik zuk. Bat inposatu zitzaidan, eta besteak nik sortu ditu. Naiz izan sendoa desegiten doa familia. Desegiten doa familia. Naiz ez den lengua eraikitzen doa familia. Eraikitzen doa familia. Desegiten doa familia. Ingurura egokitzeko berri saiakera. Zergatik ingurua ez da sekula egokitzen nere arabera. Ezin txertatu arauera, berriz parean araubera. Ta orduan ingurua murrizten doa marretik lauera. Ta egiazki, neretzat ez da aski, behin aritu izana dena ematen. Urteek ez dute gezurrik erraten, egiari zor. Bizkarrak ez ditut jasaten, ez nezake aztea lor. Lehen unean hor gintzen jatorta, azken egunean hor dagoen hor. Albisteak banan gerizpe baten afana. Famak ez nau aldatu, baina aldatu dut nere fama. Galdu nuen nere fana, irabazi dut nere lana. Ez dut saltzen nahi nukeena, naizena da kontatzen dizudana.
Bizi naiz beste planeta batean, bakarrik nere buruan, ez dut lekurik nahi rapean, leku bat nahi dut munduan. Naiz izan sendoa, desegiten doa familia, familia, desegiten doa familia. Naiz ez den legoa, eraikitzen doa familia, familia, eraikitzen doa familia. Naiz izan sendoa, desegiten doa familia, familia, desegiten doa familia. Naiz ez den legoa, eraikitzen doa familia, familia, eraikitzen doa familia. Eta horrengo abestia diskan bateko bi izenekoa da. Eta niri honekin hausnarketa etortzen zaidan, ez da izenburuarekin bakarrik dagoeneko. Eta nik horitzen nuen momentu horretan, ni nera bezaro goiztiarrean idatzizko bertsoa lagun nuela, izenburu bertxoko poesia bat idatzi nuela eta aipamen bat euki eta horrekin eta zoriontsu izan nintzen momentu horretan. Baina kontatzen nuenak errometizismoarekin zerikusi gehiago zeukan. Eta zuk oraingoan beste zerbait diozu, ez? Bateko bi abesti honekin, eta joaten usteak ez du erran nahi, oraindik ez zaitudanik maite. Sua bilakatu zait, ke? Lasai joan zaite. Ez itzultzeak ez du erran nahi, gaur arte ez zaitudanik maite. Zaitasuna kategori, ekintzak eta erabakiak. Leku batzuetan egoteak bestetan ez egotera garamatza. Frustrazioa kudeatu behar da. Zuk lortu duzuna ezenuen guztia. Ez, abesti horrekin edo bizian. Ez batean, ez bestean. Ez, abesti hau da rap edo multisilabiko bat, biziki multisilabikoa da abestia idazteko modua, errimak egiteko modua. Eta ez du horretan zerbait kontatu nahi nuen. Beti raperoarentzat iruditzen zait beti dela rima, baina zer esan dezaket rimekin, ez? Formaren eta edukiaren arteko borroka bat da askotan niretzat behintzat rapa. Eta kasu honetan baldintza hori jarri nion nere buruari, denak izango zirela multisilabikoak, horrek esan nahi du, silaba askok errimatu behar dutela, eta ez justuki espreski bersoen arautan, raparen kodeetan. Eta hala ere zerbait kontatu, eta inoiz ez nuen idatzi maitasun eta harreman eta guzti horri buruz. Eta hau da igual nire lehen abestia bizitzan harreman maitasun edo harreman hoiei buruzkoa. Eta lehen koplan da pixkat harreman bat utzi duenaren lekua, eta bigarrenean utzia izan denarena. Horregatik errepikak biak ditu, ez? Joaten usteak ez du erranai etzintudanik maite, eta ez itzultzeak ez du erranai gaur arte etzintudanik maite. Bueno, bi aldeak daude. Eta maitasuna ulertzeko moduak ere, ez? Orduan, bueno, guzti horren asketa bat edo da abesti hau. Ia ezer. Bueno, jarraitu dezakezu hartxot. Bai, beste kantu batekin ere lotura egin nahi genuen, hemen gabiltza pixkate ordena alteratzen. Maitasune harreman handiena ere, esango nuke norberak bere buruarekin duena dela, ez? Eta gaur, sorkuntza eta artea ere izpide dugun honetan, leheno saioak aipatzen zuen, nahi zenuen guztia lortu duzun, erantzuna ezezkoa da, baina hasi zinenean zure izenez idatzitako bide hau egiten, helburu bat idatzi zenuen, nola esaten da, urtzimugan edo, ez dakit, bazenuen helburu argirik, ez lortu dituzu batzuk? Helburu bakarra edo zen nere rap proiektua edo egitea eta libre sentitzea.
Horrarte bizio taldean, 3 ginen, beatmakerra beste bat zen, DJ egiten zuena, eta nunbait berak baseak botatzen zizkigun, aukeratzen genituen, elkarrekin, binaka, bakoitza bere koplak baina idazten genuen, beti egon behar zen adostasun bat, eta azkenean basieran oso hurbil ginen, eta denborarekin geroz eta urrunago. Eta momentu batean erran nuen urrunegi gaude, segi zure bidean eta segituko dut nirean. Eta hori izan zen arrazoia, gainera ez zuela segitzen taldeak nik nahi nuen sorkuntza ritmoa, eta eta azkenean eta libre sentitu nahi nuen, eta bizi hori eskerrik hasi nuen rapeatzen, eta behin ikasita nerea ere egin nahi nuen. Beraz, nunbait odei, edo azken 2 disko hauek, hori dira, libre nahi dudan egiten dut, nik aukeratzen dut basea, nik sortzen dut, gaia, esan nahi dudana, hori dena. Saioak eta biok elkarbanatzen duen sentimentu bat, eta ziurrenik jende askok ere bai, badare egiten duzun sorkuntza horren kalitatea ikusita, ez dakit, gehiago merezi duzula, injustoa dela kaso, ez dut esan nahi ez duzula errekonozimenturi, baina ulertzen dira zu ez, injustoa dela alako kalitatezko lanak hainbeste edo horrenbeste errekonozimentu ez izatea, baina nostalgiarekin pasatzen zaia bezala, ez dut merezimenduan sinistenik eta justizian are gutxiago. Orduan, zure irismen mailarekin gustora bizitzara, ondo zaude, badaude hor mamu batzuk, ez etorkizunari zerbait eskatzekotan, ez naiz irismenari buruz soilikari, baina ulertzen dira zue inpakto hori edo gustora zaude? Bai, egiarren bai. Ez da, nola erran, ez dut neurtzen egiten dudanaren balioa jasotzen dudan feedback ororen arabera. Eta bereziki rapazari girelarik. Ez dakit nola erran, eta ez du mespretsuzkoa izan nahi erran dudanak, baina nik bizi guztia daramat rapa entzuten, frantses rapa gainera aski berezi edo bere egala duena, eta ni eroso sentitzen naiz hor, ni pozik banaiz iten dudanarekin gero jendea ez da nire esku. Bagizu, gure esku da abestiak egitea eta rapeatzea eta botatzea, eta hortik aurrera ez da gure esku, beti ikusi dut industriakoei askorik etzaiela interesatu nire musika inoiz, eta, niri ere ez hoien egiteko moduak, baina ez naiz, batzutan egia da frustrantea izan daitekela. Gertatzen da, frustrantea izatea. Sentitzea, orain ator nire abesti onenarekin, eta nire abesti txarrena gustatzen zaio jendeari. Zer eginen dut, ez? Zein da zure abesti txarrena, odei? Ez dakit. Onena ere ez dakit, zein da. Baina, ez, hori, ez bada gure esku zertarako denbora galdu. Gure esku ez diren gauza horietan. Eta nik bestela rapa ere ez nuke eginen, ez ginen hasiko biziorekin, hartu ditugun ostia guztiak eta gero, ez nuken segituko, horri begira banengo ez. Orduan, tala ere sentitzen naiz babestua rap beste raperoen gandi, gure artean uste dut oroar harreman ona dagoela, biziki sanoa, errespetuzkoa, batak bestea babestekoa, eta hori urrea da. Eta uste dut, gehiago heldu behar diegula gauza hoiei, ez daukagunari baino, ez? Dugunari heldu eta segi aintzinat. Eta rekonozimendua batzuk hil eta gero izan dute. Ez dakit. Goizegi da hiltzeko orduan. Bai, etzaitegi. Ez dut izango rekonozimendurik. Lotu nahi nuen horre zenbat zero abestia nire aipatzen dituzulako eta borobilduko dut, daudelako zenbakiek neurtu ezin ditzazketen gauza asko pena merezi dutenak, ez da biziko zenituen horrelakoak. Bai, eta adibidez horrekin bainago aski aserrez, gaur egungo stream aro hontan, ez? Zenbat play ditu zure gazteek, egite ditu tailerrak eta eskoletan, eta rap tailerrak eta bai, jarri, bota bideoa, eta begiratzen duten lehen gauza da zenbat ikusi den bideoa. Eta iduri du,
stream plataforma zabor guzi horietan hori dela. Ona dela edo merezi duela play emateak baldin baditu, ez dakit, 100.000 bisita. Bestela ez da play ere ez diot. Eta uste dut hori gauzak ikusteko oso modu okerra dela. Niri ez zaizkit gustatzen Frantzian play gehien dauzkatenak. Orduan, ez naiz hor kokatzen noski, baina uste dut kriston eragina duela belaunaldi berrietan, eta badela ez dakit zer egin behar den hor, esateko aizu, ez da playak ez du egingo abesti hobe bat. Bai, abestia da dena, eta entzunzazu, eta maite gauzu, baina ez hori hainiz nabaritut gazteekin. Badituzu, zagit, 10.000 entzunaldi, ze kaka, etxo, bestea dauzka 100.000, baina ez du horrek neurtzen, edo ez naiz horren arabera neurtzen, eta gutxio gainera jakinda, orain streamak erosten dituela jendeak, ez? Frantziar estatuan hainiz gertatzen den zerbait da. Orain ateratzen da bideoklip bat, produktora industriako hauek iristen dira, 2 rapero hartzen dituzte, pagatzen diete bakoitzari bideoklip bat, gainera orain hoien ekipoetan dauzkate kamarak eta dena, 2 klip dituzte eta ateratzen da, eta 1 milioi bat bisita pasatzen baditu astebetean, segituko duzu hoiekin lanean. Bestela ez. Orduan zer egiten du jendeak, bisitak erosi. Eta gero aretotara doaz jotzera, baina aretotara jendea ez doa. Ze ez da egia. Erosi dezakezu streamak, baina ez jendea areto batean. Orduan kontzertuak anulatzen dituzte. Irudiarentzat txarra delako ikustea 10 pertsona joan direla zure kontzertura. Ez? Orduan, hori berri txarrak osongin zuen. Behin entzule bat izan eta osongi atera zitzaien. Esan nahi dut. Horrek baduela bere balioa ere, 10 pertsonaren aintzinean jotzeak, eta beste batean 2.000, baina, eta hori da nire realitatea gainera. Niri gertatu zai jotzea 2.000 pertsonaren aintzinean, eta 3 aste berantago jotzea 50 lagunen aintzinean. Eta hori da... Bizitza. Joan naiz, Ez. Jakin, azken hilabeteotan reprodukzioak igo bali mazezkizu nire ikasleak direla, Bai. Ni, baina marketing agresiboa egin didala ikaslei beraz, ez horregatik. Ilesker. Bueno, eta akaso lehen animariaren bat edo beste agertu da, ez? Ez biankakoa baina laukoa. Eta badago beste abesti bat, ez? Animalia izenarekin jarri dezuna. Bueno, hemen Donostian gaude, ez dakiteno Donostiarrak edo Donostian bizi edo jaio edo zer. Baina hemen badagolako Hollywood txiki bat, ez? Donostia. Pintxo Tour eta Wine Experience. Ezin elurra maite, momentu batean ere agertzen da, zure abestietan, zure letretan. Eta kapitalak eta kanpora begirako talaia guzti hauek baitu dute gure egunerokoa. Batzuetan tailatupe honetan, garesti dagoela tailatupe hau, horren arrotza bilakatuan tailatupe honetan, egoteak. Eta momenturen batean aipatzen duzu lehenengo baserriak bilakatu dira oraingo luxuzko bilak. Eta behin norbaitek esan zuen, ez, diru ez dala jaten. Eta guztia hartuta, zuk nola bizi duzu hau, ze bilakaera izaten ari gara herri bezala, zentzu honetan, ez? Eta lehengo arieri pixka bat tiraka, ez? Gartxotek esaten zuena, erantzun duzuna, orain aipatuko hau, konton izan da. Nik Donostiri buruz giarran barkatu, baina ez dakit gauza handirik, baina gure kostaldeari buruz bai, eta uste dut, okerrez banaiz, antzekotasun desente daudela, ez? Diru ez da jaten, baina jaten du, ez? Eta hori gertatzen ari da gure kostaldean adibidez. Nik baitut lagun pila bat, kostaldean ezin direnak bizi gaur egun, ez dutelako, etxe bizitza minimo bat ere eskuratzen al, 2 lansarirekin, bikote bat lanean ari dena gaur egun ezin da, Donian Eloizune, Urruñan bizi. Eta gurean gertatzen da initz, ez, heldu zira Doniban Eloizunera, eta dena ikurriña, dira lauburu, eta zera, eta postalak, eta gero euskararik ez da, eta euskaraz ari denari espainolez erantzuten zaio, eta etxekoak arrotzak ira gure lurrean, neguan basamortua zen zerbait udan masifikatu delako, eta
dena betea dagolako, neguan dena itxia eta hori arazo bat da, baina bai herri bezala, kultura bezala, hizkuntza bezala, ustut arazo erabat globala dela. Eta nunbait animalia hortaz mintzo da, bereziki Lapurdin laborantza initz izan da, laborantzari esker familia, etxaldea initz eraman dira intzinera, gaur egun asko zobe ateratzen zaizu, itxi, 2 milioigatik etxaldea saldu eta bizitzea, bizi osorako ez, lanik egin gabe. Beraz, arazo potolo baten aintzinean gaude, eta nik hor beti errandute, erosten badute guk saltzen dugulako da. Ze lur horiek gureak, edo laborari batenak, edo bestearen izebarenak, orduan, uste dute urtean hitzetan egoera kritikatu dela autokritikarik egin gabe. Eta gaur egun Lapurdin ez baldin badaiaia lurri gelditzen, bertakoek saldu ditugulako da. Eta hori uste dut azpimarratu behar dela, eta zerbait egin behar dela. Ze bestela, gertatzen ari dena. Usten ari da, basamortu bat bilakatzen ari da Lapurdiko kostaldea, eta jendea barnekaldera doa geroz eta gehiago bizitzera. Eta desoreka sozial, ekonomiko eta guzti horien aurrean, kontzientzia sozial hori nola berreskuratu dezakegu? Odei, balio dute akaso ere, ez dakite, undergrounda ere oso hitz, ez dakite, berezia da, baina bai, eremu gizatiarrago bat bizitzeko aukera ematen duten espazioak, gaurkoak kasu, nola egin dezakegu, nola lortu dezakegu, desorekaren aurrean ez ikusiarena egiten duen pertsona hori, ez dakit, izate sozialago bat bilakatzea. Bada esperantzarik edo? Ez dakit erantzuten, esperantzarik bada nunbait, bada beti hor nunbait, esperantza, baina egoera txarra da, targiki txarra eta ez dakit atzera bueltariko izanen duen, azkenean maleruski ez da gure esku ere, horren dut politikak aldatu behar dira, lege joko arauak aldatu behar dira, legeak aldatu behar dira, eta aski erresa da, zuk erraten baduzu etxe bizitza batean ez bazira bederen hilabete bat edo bizi, ezin duzula ukan etxe bizitza hori, adibidez Lapurdiko bigarren etxe bizitzen 189 salgai egonen litzateke, eta bertakoek erosten halko lukete. Hori gertatzen ari da. Ez dut Pariseko jendeak dituela etxe bat, 2, 3, batzuk dituztela, eraikin bat, 2, 3, eta dena hola partekatua da gure eskualdean, eta targiki, exodo bat gertatzen ari da, ez egin nola erran, baina lehen baserri exodoa izan zen bezala, gurean kostaldeko exodoa gertatzen ari da, gaztea joaten ari dira. Ideia hauek eta beste asko borobiltzen dituen kantua da Non da Wally, diskonetan, ez dakit, lehen atera zenuena? Izan daiteke? Ez, Animalia eta gero hori da. Bideo ederra du, hori bai, eta ikusi ez duenak badaki, biztaizo bat bota jezue, eta entzune ingo dugu, baina okerez banago azken kantua baina lehenago badaude zenbait jaleo, ez da? Bai, eta bukaerara gerturatzen ari garela esan nahi du horrek, eta lehenengo eta behin, hona torrizetaren guztioi eskerrak eman, lekua goxo egiten dezutelako benetan, eta, denok hartu dezute zenbaki bat, hasieran, zozketa bat dagolako orain, norbaitek lehen esan du bidai bat, eta bai, bada bidai bat, eta bidai hori bada bidai musikal bat, modigi musikatu bat, eta 2 disko izango dira zozketan sartzen direnak, baina baldintza bat. Eta baldintza hori lortzeko diska lortu nahi duen horrek, zozketako zenbaki atera ondoren, galdera bat egin beharko dio Odeiri. Edozein galdera, ez da izan behar guk egin ditugun galdera motak, edozein. Beraz, zuzenean lehenengo jongo gera zozketarekin, behar dugu Odeiren eskua kaso, eta pertza aterako dugu lapikoa, eta lapikoa ateratzen geran honetan, 2 zenbaki atera beharrituzu Odei. 2 zenbaki, bai. Eta denok erne zuen zenbakiekin? 23 eta 13. Bingo.
Baitugu 13 eta 23. Bai. Hartu denbora pixka bat pentsatzeko galdera. Eta galdera pentsatzen doazen bitartean, Odeiren, harremanetarako bideak edo nahiko genituzke esan. Odei zure zuentzuteko bideak, zurekin harremanetako jartzeko bideak, zure sare sozialak nahi badezulen egin dugu honen inguruan hizketaldia, baina zuentzuteko bidea ireki nahi duenak non ikus entzun zaitzake. Disko fisiko eta biniloan eta bestela sarean. Sarean, Instagram eta badut, Facebook eta hola ere bai, eta gero entzuteko, justu nabil Spotifyren borrokarekin, beraz ez nuke nahi jendeak horrentzuterik, beraz beste plataforma anitzetan dago musika, nik motibatuko nuke jendea beste plataforma horietara joatera musika entzutera. Eta adizen Odeiek marratxo bat du, txusta? Bere horretan, aseke Odei sartuta batzutan ez da lehenengoan ateratzen Odei? Control Alt O. Mac bat duten entzat. Komando Alt O. Txusta lehen hor purrustaka zegoen Odei alu hau marratxo hori etzait ateratzen kontaktuetan. Afitxa initzetan, kartela initzetan, afitxa initzetan gabe ematen dute. Lehenengoan aurkitzen ez badezue, saiatu bigarrenean. Saiatu berriz. Agur bat ere, Marruma Kulturalakeko sare sozialak aipatu aurretik, agur bat Makokiri, gaur historikoa da, gaur bera hemen ez egotea, beraz, zaindu zaitez Makoki, lo egin, deskantzatu, eta marrumakulturalak.eus webgunean entzungai eta ikusgai egongo dau berandu baino lehen, esango nuke. Marruma Kulturalakek ere Instagram eta Facebook kontuak ditu, badatozen kultur ekimenak gozatu nahi baituzue. Baina horiek ez ditugu aintzat hartzen egia esan asko, baina nor daude. Bale, hortxe daude. Bai. Telegramako kanala. Edo emaila, ez da? Norbaitek ere... Norbaitek nahi badu hemen parte hartu, zerbait egin, eta abar, marrumakulturalak@gmail.comera sartu zaitezkete. Eta Telegram kanala badago, bertan agertzen dira hemengo ekimen guztiak, bai akustikoak eta bestelakoare hizketaldiak eta gauza bereziak egoten dira, beraz, hortxe daukazue Telegram. Galdera horiek datoz. Ja ez dakit pentsatu dituzuen, ze galdera egin, miko pasatuko dizuegu galdera egiteko, momentutxo bat, eta hemendik hau emango diet, kaso ez? Bai. Ze gomendio emango zenuke rap munduan hasi nahi dugun jendeari? Hasteko, hasi behar da, hasteko, eta egiteko. Eta egin, entzun. Eta uste dut, hola bakarrik etortzen dela, ez? Gero bidea edo egiten dela, entzunez eta eginez. Orduan, ez naiz nor aholku handiak emateko, baina bai, nik esango nuke egiteko. Nire inguruan animatzen diren gazte eta tailerretan, eta nik beti esaten diet idatzi, egin, eta gero ikusiko da, zeaterako den, disko bat ingo duzun edo ez, baina egin, importantena egitea. Bueno, nik, listoia altu jarri dezue, galderakiteko, eta pixka. Nik nahi nizun galdetu, hori, tailerrak itituzunean eta gazteekin, zuk ze jasotzen dezun, edo ea errex egiten zaizun ikustea, diagnostikatzea, ez? Nola dago gazte jendea sorkuntzarekin, raparekin, pixkatola, zure termometroa zein dan, zentzu hortan. Bai, nirea eta hori da, ni nabien eskolet, baina ala ere ibilki naiz, pixkat denetan, Ipar Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian ere iteitu, Bilbo batean, Gernikan berdin du nun, eta ohartu nahi izena da, errealitatea anitz aldatzen dela leku batetik bestera. Hasieran igual aurre iritzitan uste nuen homogen berdintxuagoa zela denetan, ez? Galderei berdintxu erantzungo zietela gaztek, eta hartzen naiz ez, herri batzutan, hiri batzutan ikuste dudana, hemen rapa entzuten dute, seguru, ez? Eta bat ere ez daude, musika nahiko bostasola zaie, uste dut hainitz aldatu dela musika entzuteko manera, eta horrek
eragin handia du, ez? Nire bi jobek adibide hori dute etxean, askotan ez dakite nor entzuten duten, entzuten dute zati bat edo, ez, hor TikToken edo ez dakit nun, eta ez dakite ze artista den edo musikari den edo hori aski deigarria egiten zait, ze gure garaian behintzat beti genekien zer entzuten genuen, zer maite genuen, zer ez. Orain pixka lausoago, adiez estiloen gauza hori, gurean oso barneratua zen roka, punka, metala, rapa, orain dena da pixkat entzuten dut, hau, baina ez dakit erranen duke hainitz aldatu dela musika entzuteko modua, eta horrekin musikari begirako ez dakit nola erran, jarrera edo ez da entzule aktiboa iruditzen zait, baina behar bat trompatzen naiz, errate dute, baina eta gero balekuen arabera euskararekiko tarrapa eta zera batzuntzat oso ongi, beste batzuntzat zein da hau, frantzitik dator, eta hori asko gertatzen zait hegoaldean ematen dituen tailerretan, denetarik fiskat, eta ez da gauza bat berdina dena denetan, ez? Orduan, baina bai musika entzuteko modua hainitz aldatu dela. Gugabiltza orduak eta orduak pasatzen estudioan, sonadeza nola eta gero mobian entzuten dira abestiak. Eta gureak baju asko dauka eta mobian ez dago bajurik, orduan kakato. Hola, baina bai, denetarik egiar. Eskerrik asko galderengatikan eta orain ja badator amaiera. Gure animaria hor daukagu. Bai, eskerrak ematea tokatzen zaigu. Gaurko alineazioa jakingo duzu, baina txusta egonda soinuan, eskerrik asko txusta. Apa txusta! 8 urte tope hemen ematen, mundiala. Irudian hemen apuntatuta geneukan simbolikoki makoki, etxean egongo da. Naiz eta hori da. Lo egiten egongo da, baina simbolikoki bera hemen izan da irudia lantzen eta Miguelinek ere eskua bota dugu, edizioare berak egingo du, hasieran hor montatu beharko du, lan eman diogu. Mila esker Migueli. Hori da. Saioa eta biok ibili gara aurkezle lanetan, zuei ere eskerra handi bat, luzatu nahi dizuegu, etortzeagatik eta saioak esan duen bezala leku hau goxotasunez betetzatik, eta ez dakit zuri eman edizute azken hitza azken kantuaren aurretik, odei zerbait gehitu nahi baduzu, eskerrik asko zuri nola ez, ona etortzeagatik, eta bibazu, 3. diskoaren zain geratuko gara. Honena omen da ez, zuk esan duzu. Eta horrekin ja azkeneko bestiari emango dugu paso, ondago gali, así que zurekin agurtzen gera. Nor da nor eta nun da wali, nun da wali erra nun den wali. Nor da nor eta nun da wali, nun da wali erra. Etxetik atera, 8 aldera, ez dakit gaur bera berriz den ez aizen. Atetik atera eta berriz berbera, militarrak mobekarrika apaintzen. Lau daude izkinan betiko errutinan, zede xeroso naizen. Milaka aurril dituzte Palestinan, ta hemen txakurrak sinagogak zaintzen. Berak egun honikuko beri, ziria ez ditxartuko neri. Aztuko meri, guztiak segi, hauei paso kaso lekuko eri. Bilea paindegi kebabak beste bi eskegi dituzten panelei bi begi. Hor ditut zaiberen beregi horrelakoei bai egun onden neri. Gero PE mura, terrazan eseri kafea ta ura. Ta zer dugu ba, dena da pario kario da duda. Soldata txikiak desioen muga, kartuzko zatia sosaren kultura. Ni kafe bat hartzen ari naiz ta jendea etxea ustera heldu da. Bakoitzak bere ari dale, gaur eskupekorik ez bela. Ez naiz diferentzien zale. Banoa lan atorrela, ikusten dut kale ertzean eskale. Bikote bat zerupea du hotela, erraten da azteko edaten dela. Uste dut antziek edaten dutela. Nor da nor eta nun da wali, nun da wali erra nun den wali. Nor da nor eta nun da wali, nun da wali erra nun den wali.
Etxe garairen garbiketa, etxe garaia garbi eta leku baduzu baldin eta sartzen bazira baldintzetan bizirauteko ariketan. Bi urrasta zubia, turrik ainurri ez du irudia, odolez bustiak, bandera guziak, nunote da bezberde gorri zuria. Geltokitik geltokira, gaur nordoa zentzu egokira, mitoak ezote ziren erori ba, orain erranen dizute erodira. Etzazula egin harritua tira, diote irian ditu azira, tanik diot kasu filmatu azira. Lerroan jator orduari zor, masa dago hor jendeak lehen bailen iritsi nahi luke eta autobusa berandu dator. Nok iskali nahi du mila zor, zombiak jator, lanera bidali autoe motor, guziak itzali erran orden nor, eta nunden wali. Nor da nor eta nunda wali. Nunda wali erran nunden wali. Nor da nor eta nunda wali. Nunda wali erran nunden wali. Nor da nor eta nunda wali. Nunda wali erran nunden wali. Nor da nor eta nunda wali. Nunda wali erran nunden wali. Nor da nor eta nunda wali. Proposamen aurrera ingo dugu zeren despistetxo bat eduki dugu eta badator orain momentu beresi bat egingo dutena Gartxotek eta Odeiek elkarrekin. Beraz, badator esan dugun bestea besti hori. Ideia zen pixkat, bueno, ez naiz biziki egin dut gaurrola bestia jotzea besti hauek, baina normalki nola prestatuak ditugun pixkat zuzenean, bakerrekin eta egiteko, eta zera proposatu nuen freestyle moduko bat egitea. Beraz, freestyla, pentsatzen dut bakizuela, dela improvisatzea. Normalean base bat botatzen da eta improvisatzen dugu gainean. Ni oso bataia, ez naiz oso bataia zale, eta nahiago izaten dut freestyleatu beste kontestu batzutan. Eta gaur horietako bat da, eta erraten duen, zergatik ez, Gartxoti eskatu akorde batzuk jotzeko, eta gainean freestyle bat egitea. Orduan, hortako idatzi dituzu hemen hitzak, eta ideia izango da hitz hauek sartzea nire freestylean. Vale? Ez du agian zentzu handirik izanen, baina berdin du. Edozein ostoa gaur barkatu olentzero maitasuna pasioa dirua terapia harria txapela mikroa auzoa borobila hitza itona nekea mina astelena zazpi argi alkimia kontraesanak egoak amatxo dantzari edalontzia bihotza zubia askatasuna. Ordenean joanek. Normalean jendeak ikusten ditu eta ezabatzen doaz, baina gure egin dio gaur etorri naiz ni Donostira begira zenbaten zule ditudan begira batzuk lasai-lasai harritu dira baina orain eginen dut freestyla hasi da guazen, erran zidaten zuzara zein nik erantzun diet lasai odei naiz edo zein erran zidaten zer dio zure gogoak nik maite ditut arbolak nik maite ditut ostoak erran zidaten balditu zubi aur erran diet baten aita naizela gaur eta begira lagun hau ez da bekatu apezak zenbat tekatu eta gero barkatu baina kagazarra gaude bero tximiniari gabe ere egon gaitezke edo erranen dizuet badakizue gero hilabete bukaeran dator olentzero beraz hause da marruma, hau da maitasuna hau da desioa, hau da pasioa
hau da bata, bia, irua, hau da dena, baina ez dirua. Erranen dut, hau da nere terapia, nik ere hartu nuen ontarako erabakia. Bakoitzak ez dakiten harrigarria, baina mugi dezala, ostikoz bere harria. Erraten dut hau gauza erresa dela, berdin zait bertsoa, berdin zait txapela, berdin zait gogoa, berdin zait mikroa, nik ez nuke bota nahi estereotipoa. Eta egin dut nere hitza berotu dauzoa, ez dakit adi dagoen gaur jende osoa, ez pentsa denik neretzat beti erosoa, gure barroso bihurtu da borrosoa. Ei, bai diot eta ez nagola ilan, arazoak ditut mila, zuk ere dauzkazu pila. Badakizu eskutan hartzean makila, joarren mundua ez dela beti borobila. Erranen dizut hause da nere azken hitza, batzutan goxoa, bestetan bortitza, zetez ditxa. Ai, ari naiz aldudan gisa, nahiago nuke erresagoa balitza. Eta etorri da aitatxi gaur ona, zuek deituko zenioten agian aitona. Ez dakit daukadan burua nahiko betea, baina freestyleatzen nolako nekea. Errazu, egin dut nere alegina, gartxote gitarra, ACH egina, bakoitzak egiten du, ai, zerbait bagina, egiten gaitu pozak, ta sentidugu mina. Gaur igande da ez astelena, bihar ikusiko norden esnatzen dena. Erranen dizue lurraldeak dira zazpi, batzuentzako Frantzia gara, ez da aski, beraz, argi dut nik. Amaika aldizan kasartu dut jadanik, badakit zein den nere laguna eta nere familia, badakit zein den nik nahi dudan alkimia. Beraz erranen dut bakoitzak bere lanak, bakoitzak bere zamak, bakoitzak bere dramak, bakoitzak bere kakadoa eta rapataka. Bai, bakoitzak bere kontra esanak. Nik ere ireki ditut nere egoak, ez dakit zer errandidan nere lagunak lengoak, baina hemen zegoen nerekin atzo, pena bat dut gaur nerekin ez dagola matxo. Beraz ari eta ari, bihurtu naiz kalakari, ni ere nabil dantzari, nere hitzekin adi. Eta ez dakit zein den gure ontzia, goraino betea edo utxa den edalontzia. Bakoitzak bere naia, bakoitzak bere hotxa, neri ere askotan bete zait bihotza. Ematen dut aurpegi bitxia, urduria gure artean gaur sortu dugu guk zubia. Mila esker laguna, mila esker marruma, gaur alda gure askatasuna. Honekin bukatzen da hemen nere hitzen txanda, mila esker marruma, plazer bat izan da. Marruma kulturalak.